Adibide hau egingo dugu. Aztertuko dugu funtzio honen gorakortasuna eta beherakortasuna maksimoak eta minimoak. Eta konturatzen gara G dela zatika definitutako funtzio bat. Hasiko gara mugatik, hau da, isa bi denean. Eta hor, aztertuko dugu jarraitasuna lehenengo gauza. Isa berdin bi denean, jarraitasuna aztertzeko, esango dugu jarraitua da isa berdin bi denean, limitea isa bira doanean ezkerretik jerena, berdin limitea isa bira doanean eskumatik jerena, berdin G2 bada. Limitea isa bira ezkerretik doanean jerena, begiratu behar dugu ze funtzioa hartzen duen eta txikiagoa denean, hau da ezkerretik, funtzio hau izan gauda. Beraz, ordezkatzen dugu eta daukagu limitea isa bira ezkerretik, isa berbi ken zazpi isa ken laurena. Ordezkatzen dugu isan bi eta geratzen zaigu bi berbi bider zazpi bider bi ken lau. Eta hau egiten badugu da 14. Orain egiten dugu limitea isa bira eskumatik doanean jerena. Eta orain begiratuko dugu zer funtzio hartzen duen eskumatik. Eskumatik hartzen duen funtzioa da hau. Beraz, ordezkatzen dugu eta geratzen zaigu hemen bi isa berbi gehi hiru isa. Isaren ordez bi jarriz izango dugu bi berbi gehi hiru bider bi eta hau berriro da 14. G2 hartzen duela begiratzen dugu eta bai, hemen daukagu berdinketa, beraz, funtzio hau izango da bin, orduan da 14 zegin da daukagu. Hiru hauek berdinak direnez, esan dezakegu jarraitua dela isa berdin bin. Hau egin ondoren, egingo dugu deribatua. G' isa egiteko hartzen dut zati bakoitza eta deribatzen dut. Lehenengo deribatua izango da bi isa gehi zazpi, isa bi baino txikiagoa bada. Eta hartuko du bestea, hau da, honen deribatua egingo dugu, lau isa gehi hiru, isa bi baino handiagoa bada. Konturatzen bazarete, funtzioen definizio eremua da R, dituko diotatze. Orduan, definizio eremuan ez dakagu arazo punturik. Eta honen definizio eremua da R baita funtzio kuadratikoa delako. Orduan, bi kasutan, bai honetan eta bai honetan, definizioa da R eta ez dauzkagu arazo punturik. Orain, egingo duguna da G' berdin 0. Horretarako berdinduko dugu goikoa berdin 0, bi isa gehi zazpi berdin 0, hau da isa da minus zazpi zati bi, eta hau 0 egiten, lau isa gehi hiru izango da 0, baldin eta isa berdin minus hiru zati lau, eta orain zuzen errealean begiratuko dugu. Baina begiratu behar dugu ea hauek bere zonaldean dauden. Zazpi zati bi da 3,5. Beraz, hau da minus 3,5. Eta galdetu behar dut, minus 3,5 da bi baino txikiagoa? Bai. Beraz, hau bai hartuko dudala zuzen errealean. Bestea begiratuko dut. Minus 3 laurden da minus 0,75. Begiratu behar dut ea zonaldean dagoen eta konturatzen gara ezetz ze funtzio hau bizi da isa bi baino handiagoa denean eta hau ez da bi baino handiagoa. Beraz, balio hau ez zait interesatzen ze ez dago bere zonaldean. Orain egingo dugu zuzena reala eta begiratuko dugu G'-aren ikurra. Ze puntuak jarriko ditugu. Muga jarriko dugu, noski, eta jarriko dugu baita ere lortutako puntu kritikoa, minus 3,5. Gogoratu, alde honetan begiratu behar dugu H'-aren ikurra dela bi isa gehi zazpi eta alde honetan begiratuko dugu I'-aren ikurra dela lau isa gehi hiru. Orduan begiratzen badugu, hau egiteko hartuko dugu lehenengo tarteko puntu bat, adibidez minus lau, eta ordezkatuko dugu dagokion funtzioan minus lau hor, konturatzen bazarete, da negatiboa. Beraz, funtzioa beherakorra izango da. Beste aldean, minus 3 eta bi artean hartu dezaket 0a, hemengo puntu bat, 0a, eta ordezkatzen dugu berriro funtzio honetan, eta orduan geratzen da positibo eta gorakorra. Orain hartuko dugu beste aldeko puntu bat, hemengo puntu bat, 3 adibidez, baina orain hemen ordezkatu behar dugu, eta izango da
12 positibo. Beraz, gorakorra berriro. Ze ondorioak ateratzen ditugu. Hemen beherakorra da, gero gorakorra, beraz, hau puntu kritikoa denez, izango da minimo bat. Gero, bin mugan, ez da maksimoa ez minimoa, izan zitekeen, baina ez da izango, ze gorakorra eta gorakorra da lehen eta ondoren. Eta hemen ez dakagu ez ebez maksimo ez minimorik. Eta jarriko dugu ondorioak. Beraz, gorakorra da minus 7/2 plus infinitura, zergatik jarri dezaket osoa, zergatik jan dezaket hau. Konturatu jarraitua dela, orduan ondo itzatzen dira, horrek esan nahi du gorakorra eta gorakorra eta gorakorra dela, ze ondo itzatzen dira. Orduan gorakorra tarte honetan, eta izango da beherakorra minus infinitutik minus 7/2, eta izango du minimo bat, minus 7/2, eta orain beste koordenatua ateratzeko egin behar dugu f minus 7/2, non funtzio honetan izango da 59 laurden, ken 7/7 ken lau. Hau kalkulagailuan egiten badugu, maten digu minus 65 laurden, orduan horrela egiten da.